diskurtsoa amaitu da eta horrekin batera Emeu Telebistaren azken erreportajera ere iritsi gara. Urte urrena ospatzeko gure egunerokotasuna eta zenbait bitxikeria erakutsiko dizkizuegu. Hiru fakultateetan banatuta gauden taldeak osatzen dugu Emeu Telebista. Asko dagoeneko atera dira gure erreportajeetan. Idoia Astigarraga eta Aitor Arregi aritu dira koordinazio lanetan. Eta eguneroko lanean lau pertsona daude, ezta? Alde batetik Jose Arantzabal, pixkate, bueno, biltzen dena horre komunikazioan eta edukien edo pixkate eskuetatzen, gero Itziar eta Idurre, biltu zaila pixkate grabaketan, edizioan, aurkezpenian, kaseta hilanetan, bueno, danaien eta goni pixkator koordinatzen edo, ezta? Honakoa gure 34. Erreportajea da eta urtebeteko ibilbide honetan Mondragon Unibertsitateko hainbat albiste eta istorio bildu eta kontatu dizkizuegu. Bide horretan hainbat anekdota, istorio bitxi eta gorabera izan ditugu. Bueno, niretzako momentuko onenak izan dira batez ere Esteimanak, ze Itziarrekin egia esan oso ondo pasatzen nuen Esteimanak grabatzeakoan, baina baita ere ba, erreportaje bakoitzak eman digun esperientzi ezberdinetan, adibidez, zientzian aztian, ba, kotxe elektrikoan montatu ginean, edo barnetegi teknologikoak eskaini zigun esperientzian ere oso ondo pasan. Kaixo, zer honetan da didure? Bidasoako eta Oñatiko ikasleak biznes... Ah, ez not. Marka, izerbi, marka. Nondi noa grabatzea zo? Mendik gora? Momentu honak asko, ez dakit, ez den banak eta grabatzen momentu hon pila bat. Txarrak ebai, bera berian, baina bueno, gero jende pila bat ezautu dugu eta jende jatorra asko, eta ez dakit, azkenian jendeak inarreman hortan da ibiltzia eta lan politia da. Pan, ez toko ez, como ri hori, ri, hunken ik. Txabels. Fenomeno hartu nauzue eta berriz ere nahi zuenean etortzeko prest. Eutsi hor, animo. Zue. Jo, momentu txarrak askotan dutia igual, itzen bat, o izenen bat pixka komplika badanean, o estein mamat igual pixka luzia danean, eta esaldixa bea pixka komplika badanean, jo, aztezea, eta ja behin ez ari zuertetzen, igual amarraldizia ez ari zuertetzen. Miguel Ángel Elustondo, Frank Bergon, eta Gloria Totorika Buena, eta azte izat izan. Bernardo Atxaga, Gloria Totorika guneko kampusan. Oso, berrikuntza guneko kampusan, garaiako kampusan izango. Zorri Mondragon Unibertsitatera. Aste azkenero, eguerdietan, egon pixot. Lehen eman aldi honetan, ikasle berriak izango ditugu izpide, Mondragon, eta hit. Niretzako momentuko gogorrenak izan zian jateko dituran erreportajean jendeak erantzute zigunean. Joten ginean elkarrezketa egite eta galderak egitea, baina jendeak ez zigun erantzuten ez nahi parte hartu eta momentu horietan oso gaizki pasatzen dari esan. Anekdota moan esaldik itena da, ba, asteroko broma sala badator Aitor eta bertze esaten duen musikatik, ez da? Ze etorkizun guztio zen taldea, jo, ze... Nio! Nio, hori igual, bukaerako. Mondragon Unibertsitatean, jode! Ba... Nik urrengoai gomendatzeot gobak inazteko, azkenean esperientzia oso oso ona. Tik. Karra. Zidurren nola bixo berea. Bai, Google Earthek bidazo araño ekarri gaitu. Premio por hacerle el ridículo eman berdia zuen nahi, eh? Jo, hau ez dugu grabako zenbait elkartek hartuko dute parte.